Getxok urtero Gasteiz eta Donostiarekin batera osatzen duten Jazz Euskadi zirkuitua irekitzeko ohorea duela. Eusko Jaurlaritzak bultzatutako ekimen honek eskaintza turistikoa sustatzen du Euskal Jazzaldiaren proposamenarekin batera eta horri esker Getxo ezinbesteko toki turistiko eta kulturalean bilakatzen da. Izen potoloak da patxagaitik azteko lehenengo eta behin, komentatu izango duguna James Carter saxojolea bere organ triorekin, Hiromi Japoniar piano jolea bere talde berriarekin bebai, gero alako supergrupu bat sortu duen Kurt Rosenwinkelek Jeff Ballard, Ben Street eta Mark Turnerrekin. Laugarren egunean Staiziken tabeslaria izango da larun batean, eta jaialdeari amaiera oso emateko bebai Bill Frisell gitarra jolea izango dugu gurekin. Mi esker gurekin kolaborazio hau lehenengoa, eta espero dugula ez dela izango azkenengoa. Bueno, bigarren herri jazz ibiltaria, guretzako pozgarria da, hemen izatea eta hemen aurkeztea fen taldeak lehenengo ekitaldia herri jazz ibiltaria 2024koa hemen aurkeztea eta hemen hastea.